Arratsalde on dizuela, zenbait zarete, ongi etorri, berriz ere, igande bat gehiago hementxe Onda Baskako sintoniara, eta zehazki Eusko Ikaskuntzaren tarte honetara. Tira, baitura dagoen moduan, hementxe izango dugu tertulia antzeko bat, gaurkoan elkarrezketa izango da gehiago, tertulia baino, gonbidatu bakarra daukagulako, eta berarekin izango dugulako solasaldia datozen minutuetan. Gaur gai ezberdin bat jorratuko dugu, zehazki Jakiunde Akademiaren inguruan arituko gara, Jakiunde Zientzia, Arte eta Letraren Akademia da, eta, batira, behin helburua gazteen artean ezagutzarekiko zaletasuna zabaltzea da, eta hortarako hainbat eta hainbat ekitaldi egiten dituzte, horien artean topaketak, esan genezakenak, eta hortaz eta askoz gehiago zarituko gara, baina ezer gehiago esan aurretik, gure gaurko gonbidatua aurkeztu nahi dugu, Jesus Ugalde, EHUko Kimika Fakultateko irakaslea, eta Jakiundeko kidea, ongi etorri, Jesus. Asko. Bueno, aipatzen nuen labur, ez dakit ezuko eto jengo duzu definitzen Jakiundea zehazki zer den, eta noiz sortu zen. Jakiunde Akademia da. Akademia zentzu hertsian hartuta legia. Eta sortu duela 3 urte sortu zen. Beraz oso berria den akademia bada Jakiunde zuzen ere. Jakintzazue akademien adina normalean 100 urtetan neurtzen dela. European zehar barraiatuta dauden akademien adina, bai Leopoldina, bai Frantziakoa, bai Royal Society, Espainiako hainbat ere bai, Italiako akademiak, eta horiek 100 urte dituzte. Leopoldina uste dut 300 gora dituela, ez dakit ja 200 iritsi denero, baina hor nonbait ibiliko da. Eta gureak 3 besterik ez du, beraz jaio berria den akademia da. Izan ere, 100 aldiz gazteago, ohiko akademia bat baino gara, zuzen ere. Bueno, zer da, zehazki zein da helburua? Bueno, akademiak egin beharra. Bai, akademiak duten helburuak eta Jakiundeenak ere badira. Alde batetik da izatea Jakiunde beroi foru bat non diskusioak, elkarrizketak, eztabaidak egin daitezkeen nonbait eguneroko zurrunbilo bortitz ontatik kanpo. Puskat aparte esan genezake, bai nonbait zurrunbilo ekonomikoak, politikoak eta sozialak gertatzen diren hortatik aparte. Beste olako soziuzko leku bat, soziuz hitzegin egin daitekeen foro bat da. Baina hitzegin Jakiunden egiten diren diskusioak ez dira noski taberna giruko diskusioak, horiek ez dira txarrak ere, ez naiz horik gaitxetxinari, beste maila batekoa dira, eta hortarako Jakiundek akademia denez akademikoak ditu, eta akademikoa aukeratuak izan dira beraien gaitasunagatik, alde batetik, bai pertsonala eta baita zientifikoaren norbere alorrean nonbait zerbait erakutsi egin duelako maila hortara iritsi egiten dela eta. Bueno, zeintzuk esaten duzute akademia hau, zeintzuk. Bai, zehazki, nola, hortara ulertu dezan, zehazki zer den eta nola funtzionatzen duen honek, ez? Zerrenda luzegi izango litzateke, eta irratian beti zabiltzate, erabiltzen horrela, baina denborarekin larri. Momentu honetan gu gara 54 jakitun, 54 akademiko, 45 ginen, baina tamalez, zoritxarrez, Xabier Lete hil egin zitzaigun duela gutxi denok dakizuten ez, beraz 44 gara. Eta edo nor joan daiteke gure web gunera, jakiunde.org, organizazioaren
lehenengo hitz horiek, eta antxe daude jakitun guztien zerrenda, eta baita ere beraien kurrikulun antzeako bat laburra noski, bestela nahiko potola izango litzateke ura eta han ikus dezakezue, jakiunden dauden akademikoa, nonbait jakintza arlo guztietakoak direla, bai zientzia naturaletakoak, kimikaria, fizikariak, matematikariak, ingeniariak badaude, biokimikoak, medikoak ere baditugu, baita humanitatekoak ere bai, hor badira abokatuak, hor badira zuzenbidean aditua direnak, badira historialariak, badira filosofoak, badira psikologoak, badira ekonomikalariak ere bai, eta badira gero hainbat arte plastikoetako pertsonak ere bai, pintoreak badira, eskultoreak ere bai, musikariak ere bai, izan ere jakintza arlo guztietako akademikoak daude, jakiunden akademia. Eta irekita dago gehiagorentzako, nola dijo hori? Bueno, edo zerrenda itia da. Akademikoa izatea ez da, ne zemeak esaten duen bezala, esaten zuen bezala txikia zenean, Gerrealen jolastu nahi zuela, eta esaten zian, eta nun apuntatu behar da. Ikastolan ere, folea jolasteko apuntatu iten zerrenda batera, eta orduan jolastu iten zen. Ez? Bai, bete behar dira. Jakina, eta orduan, jakiundek baditu noski ampliazioak, jakiunde jaio egin zen, 25-26 akademikorekin, oso horren nago, atzenan zen baginen, eta hortik 45-era hasi egin zen, eta oraindik ere badauka nonbait azteko lekua, ez da hondikan akademiko gehiago sartzeko lekua bada, eta jakiundenen lan importantenetariko bada, urrengo akademikoak aukeratzea. Hortan, buru belarri dabil baina akademia, oraindik osatu ere ez dago, lehen esan dizudan bezala, akademia oso da gaztea, 3 urte besterik ez ditu, 3 urte eta erdietiketan dago orain, eta 3 honi iritsi arte, oraindik bide luzea daukagu, eta horietariko, gauza importante bada akademian akademikoak egotea, eta orduan, lan hori lan mardula da, tentuz egin behar dena, kontuz eta baita ere, nola esan, seriotasun handi batekin. Esan duzu akademiko asko daudela, zaudetela, pentsatzen dut ere egin beharrak, bakoitzan betegarrak manatuta gango direla, eta nola gera, ez pentsasko garenik, gu badira 45, baina hendikan demagun 80 arte ero gutxienez hor badago. Gutxi ere, asko 120 ez dengo gineke. Bat baino gehiago, eta 10 baino gehiago, eta baita 20 baino gehiago, ez? Betegarrak nola daude hor banatuta, nola funtzionatzen du? Zentzu hortan akademiak ere izan ditu diskusioak, ondigan diskusioiek ez daude bukatuta nola antolatu, ondigan antolamentua ez dara bukatu, noskin, gure barne arutegia eta horrelako gauza guztiak lehenengo 2 urtetan bukatu gune horrekin, eta orain gaude lanorako antolamentua nola egin. Momentu honetan ez dauzkagu beste hainbat akademietan egoten diren bezala sekzioak, ez? Demagun arrantza sekzioa, ero gai sozialetako sekzioa, erolako dibizioak, ero ez da izaten duten beste akademietan, baina nonbait talde espezializatuak izan genezake. Gure ustez, oraingoz, garrantzitsuagoa da nonbait akademiaren doaietariko bat aprobetxatzea, eta hori da interdisziplina arteko tasuna, interdisziplinaridadea, bergan esan genezaken bezala. Orduan, ez dugun nonbait, ipini zuzenbide alorreko jakitunak diren denak zuzenbide gaietara bideratuta bakarrik. Nahiago dugu nonbait beste ikuspegi disiplina artekoa eman jorratuko ditugun gaiei. Eta orduan horregatik ez gaude antolatuta sekziotan. Nonbait lantaldeak badira, baina lantalde hori dira irekiak eta dira disiplina artekoak ere. Hau da, disiplina askotariko espezialistak daude lantalde, ditugun lantaldeetan.
helburuak pare bat hitzetan aipatu eta baita ere helburu horiek lortzeko zer egiten dezuen eta zer egiteko asmoak zuen. Helburua da hain zuzen ere, lehen esan duan bezala, lehenengo foro bat izatea akademia beroi, baina hori barrurako lana da, orain kanporako lana agian da galdetu diazuna momentu honetan, eta kanporako lan honetan lehenengo, nonbait jakin mina barraiatu nahi dugu gizartean, jakiteko gogoa. Hortarako badugu bi programa berezi, iaz martxan jarri genituenak, lehenengoari deitu diogu topaketak, eta topaketak dira hain zuzen, gune batzuk antolatzea, jakitunak eta gazteak elkarrekin eztabaidu dezaten gazteek dituzten kezkei buruz. Era libre batean. Guk pentsatu indugu horrelako topaketa hauek egitea unibertsital guneetan, fakultateetan eta eskoletan noski, baina hau zabalduta dago beste hainbat nonbait gazteak dauden lekuetara, bai ikastetxe, institutuak, ikastolak, lanbide heziketako zentroak eta abar. Eta honen helburu esan duan bezala da jartzea arrez aurre gazteak beraien kezkekin eta jakitunak agian kezka horiek ez dituztenak, baina bai dutela horrelako nonbait jakituria nahikoa eta patxada nahikoa gazteek dituzten kezka hauei hitz egiteko agian gazteek espero ez duten ikuspuntu batetik. Ia alde hortatik, diskusio hortatik aberastu egiten ditugun gure gazteen heziketa moduak. Alde hortatik ere bai, importantea da, honek erakutsi egiten duela badagoela beste nonbait ikasteko modu bat, eta horretik nahi dugu alegia guk akademikook joate ikaste etxetara eta ez alderantziz, ez da nonbait ikasleak etor daitezen akademia bezik eta akademia ikaste etxetara doa. Eta ikasteko modu hori da modu aktiboa. Hain gutxi ikusi egiten dena ikasgeletan, gaur eguneko ikasgeletan. Normalean gaur eguneko ikasteko modua ikasleek dituztena da pasiboagoa, beraiek ikasgeletan daude eta jaso egiten dute eman egiten zaiena. Kasu hontan aktiboa, modu aktiboa nonbait areagotu potentziatu nahi dugu. Zentzu hortan, guk ez dugu inolako programarik, ez dugu inolako hitzaldirik egiten, baizik eta egiten duguna da diskusio gai batzuk ikasleek beraiek aukeratu egiten dituztenak hasi eztabaidatzen eta jakitunek, berai duten esperientziagatik eta abileziagatik ere bai, diskusio bat, eztabaida bat sustatu gazteekin beraiek duten estiloa eta beraiek duten kezkeen inguruan. Eta kezka horiek alor guztietakoak izan daitezke. Nonbait kezka metafisikoak, kezka oso praktikoak, biharko egunean nola izango da lan merkatu esate bateako kezka bat izan daiteke, edo baita ere bai zerk bultzatzen du norbait idazle izatera, artista izatera, ero fizikari izatera. Ez horrelako diskusio horiek sustatu nahi ditu gazteen artean modu akademiko batean. Ura, lehen esan duen bezala taberna giroko eztabaida da diskusio akademiko bat. Hitzaldi bat, baina zer gehiago da, ez? Interaktiboagoa? Erabat interaktiboagoa, ez da agoa, bezik, eta erabat interaktiboa. Hori da sustatu nahi duguna. Eta esan beharra daukat, orain arte egin ditugula hainbat, horlako topaketak, Iruñan, Oñatin, Mondragoko Unibertsitatean, Ureñan Nafarroko Unibertsitatean eta Nafarroko Unibertsitate Publikoetan, bian indaitugu, Oñatin, Mondragoko Unibertsitatean, eta Euskal Herriko Unibertsitatean euskire bai Gasteizen, ikustu duzu, nonbait guk ibiltari giza gabiltzala, amendik ara, Iruña, Oñati, Gasteiz, urrengoa Bilbon izango da ere bai, Bergaran egingo ditugu beste bi datorrenez azaroan alegia, azarako bigarren astean, eta gutxi gora bera ekitaldi honek izaten du 2 orduko iraupena. Eta esan beharra daukat, normalean, gehienetan,
mostu behar izaten dela. Alegia, eztabaida hori sortu egiten da, diskusio hori nonbait jasangarri egiten da, eta azken batez ikasleak ere sartu egiten dira diskuzioan, gustau egiten zaie, urtsuen ez asko ikasi egiten dute, eta beste ekinkizun batzuk ere badituztelako gure ikasleek ikastea. Hoien artean noski bat, mostu egin behar izaten da, topaketa hori esanaz, urrengoan gehiago izango dela. Eta hau guk ez dugu zateako nahi aurten egin eta ja bukatu programa hau, baizik eta nonbait programa honi tradizio bat, ohitura bat jartzen nahi dugu. Eta urtero hanemenka horlako topaketa bat izan dezagun jakitunak eta gazteen artean, gazte unibertsital mailako gazteen artean, modu esate dizut, librean, inolako libretori gabe, inolako eguterik gabe, gai zerrendarik ez dago, bakarrik daude ikasleen kezkak, jakitunen implikazioa. Hori bertan botatzen dituzte kezkak edo lehenagotik ezartzen da zeri buruz egin beharra dagoen, nola egiten da hori? Bietarik izaten da, guk ez dugu inolako eragozpenik aldiz aurretik esango baliute ez beraiek dituzten kezkak eta horri buruz hitz egiten nahi dutela, ero bestela bertan izan ere, espontaneoki azaldu egiten dira horiek, esaten zuen bezala. Zuek aukeratzeko zeintu jungo zareten, edo hori pentsatzen da, jakin marko ezuela gutxi. Guk ez dugu aukeratzen. Beraiek ikasleek aukeratu egiten dute. Guk esan egiten diogu begira, hementxe gaude gu jakitunok, lehenengo aldiz aurretik bilera bat egiten dugu noski bai ikastetxeko arduradunekin eta baita ikasleen hainbat ordezkari egin. Eta guk aurkeztu egiten digu gure menua, eta gure menua da hementxe dituzue gure jakitunok, deno daude gertu zuekin hitz egiteko, deno daude prest, hortarako, eta beraz, orain aukeratu zazue zuek zeinekin nahi duzuen hitz egin. Eta hori beraien aukera da. Beraiek esate dute, honekin eta honekin. Normalean bi bat jakitun guk gomendatu egiten ditugu joan daitezela topaketa hontara, ura biziagoa izan dadin. Eta ez dadin izan bakarrik olako batekin nonbait bakarrizketa ero, birekin askoz biziago ateratzen da, daukagun esperientziatik hori da ikusi duguna, baina aukera hori ikasleek beraiek aukeratzen dituzte zeintzu diren aurrez aurre izatea nahi dituzten jakitunak. Aipatu duzu bi juta beto dela lehen esandakoagatik, ez? Hor gai bat bestearekin nahaztu daitekelako eta hor aberatsago izan daitekelako, ez? Bueno, harrera beraz ikasleen partetik ona esaten duzu, ez? Aparta esango nukenik, orain arteko ikusita aparta da topaketa programa honi. Gero beste programa bat ere badaukagu eta programa honi jakinmina deitu diogu. Eta jakinmina hau da, gehiago dira, hitzaldi klasikoak. Baina ez dira bat. Ez da espezialista handi batek berak duen ikuspegia ematea horlako gai bati buruz. Helburua beste bada, eta da hain zuzen ere, hau ere gaztetxoei dago, hau gaztetxoei dago bideratuta, lehengoa esango nuke gazteagoei, instituto, batxilergo LH azkenengo urteko lehen ezeketako azkenengo urtetako ikaslei bideratuta baitago hau, eta hor egiten dena da ez derrigorrez jakituna, baizik eta guk ezagutze ditugun espezialistak hainbat gai berezitan, hitzaldi bat ematen dute, beraiek aukeratutako gai honi buruz, baina izan behar du hori gazte hauek ulertzeko mailan, ez jakitunei eman lieketen hitzaldia baizik eta jakitunek gaztei bideratutako eta beraiek ulertzeko eta zentzu hortan ere behin ulertuta daudenean beraiek ere gero galderak egiteko moduko hitzaldi bat izan behar du, da hain zuzen ere jakinmina programa honetan egiten diren hitzaldi horiek. Topaketarekin dokan diferentzia, ikasleen adina eta hitzaldi formato... Formato hoxe da klasikoagoa, nonbait hitzaldia izaten da 40-45 minutukoa, eta gero, galdera erantzunako 15 minutu horrelako zerbait lusatu egiten da.
ikasten partetik izan dugu harrera ona, eta ikastetxeen partetik eta horrela zuek hitzaldiak lortzeko eta topaketak egiteko eta ikastetxe eta unibertsitateen partetik erraztasunak izan dituzue, zailtasunak, nola? Erraztasuna baino ez dugu izan oraingoz, bai esan duen bezala topaketa programa ontarako eta baita jakin mina programatarako. Askotan gu geuk orain esan dizudan bezala ondikan hasten ari garela, jakituna bagara, baina oraindikan ez dugu osatu gure bulego teknikoa eta askotan gureak izaten dira problemak nonbait erantzun ahal izateko izaten ditugun eskaera guztiei. Hori laster batean nik uste konpondu ingo dugula eta gai izango gara, moduan izango gara erantzuteko izaten ditugun eskaera guztiei. Ikasleak, esan zu ondo harrera honen izan dutela, baina nola gero hitz egin duzu beraiekin, nola gelditzen dira, jakin mina handiagoa da, nola... Nik dakidanez, modu zeharka batean jakin izan dut hau, ez zuzenki beraiek galdetuta baizik, eta galdetuta beraiekin hitz egin duten besteei, ez? Eta nik esango nuke oso pozik daudela eta herrikitan datorren urtekoan noiz izango den. Itxudanez, aurten ere, nola lehenengoa izan den oraindik badaude ikasle asko, ez hain nonbait aurreakoiak, ero hitz egiteko pronto diren noitareko ikasleak izanik, puska kokilduagoak diren noiek ere, hor galderago hendikan zokelean utzi dituztenak, eta irrikitan daude, datorren urtekoan ez etorriko, datorren urtean sakelean utziko dituzte. Horiek gazteak izango dira, baina aurten utzi dituztenak. Beste bat egiteko aitzakia, orduan, ez? Hoixe da, bai. Eta gero ikusi egin dute ere, lehen esan dizudan bezala, hau nonbait aberatsa dela, ikasi egiten direla gauza asko, ez gauza reglatuak, honekin ezin da ikasi zeno karratoaren integrala zein den, baina bai ze jarrerak izan daitezkeen gaur egun ditugun hainbat arazoei buruz, ze jarrerak izan pertsonalak ikasteari buruz, ikasketei buruz, bizitzan, hainbat instituzioen aurrean, dakitenen aurrean, izan ere jakitunak ikusi egin dituztean, ezurraraizkoa direla ikusi egiten dute, eta ez hor nonbait limboan oso urruti dauden nonbait betaurreko duen pertsona zarrak direla, baizik eta ez da gutxeurik ere, beste guztio, alkondara eta praka jantzita, erogona eta... Ezkenean, nolako jendea ez idealizatu idolo ez bada ere, ez egiten da, ez da zuzure maila beran ikusten, ez? Horrako jendeak imakak gertatzen, idoloekin, beste bat. Eta ez da pulpituan ere, baizik eta parez pare, mailak eta ulkiak hor ze hortan ikasgeletan normalean egiten ditugu, horrelako ekitaldiak eta zentzu hortan, nik uste dut, gertutasun hori estimatu egiten dute ikasleek, asko gainera. Ekimen berria dela esan dezu hau, akademia ere ez da oso zarra, lehen ipatu duzun bezala jaio berri hitzat genezake, baina ekimena areta berriagoa, ez? Kasu honetan topaketei dagokienez, eta jakin minari dagokienez, ere bai, baina hortaz aparte lehenago zer egiten zen, zer gehiago egiten da, nola funtzionatzen zu hortaz aparte? Funtzionatzen zuen, esan duzu, lehenengo bai. Funtzionatzen duzu, horretaz aparte. Lehenengo urteak gureak izan dira nonbait gure ezurdura instituzionala sendotu egin dugu. Lehenengo eraiki eta gero sendotu egin dugu, ez? Hortarako, akademiaren helburuak, zentzu diren misioa, balorea, bizioa, hori dana, nik uste luze joko lukeela hitzeite horri buruz, baina web orrialdean lehen aipatu dizudan jakiunde.org web orrialdean daude denak, modu txukun batean idatzita, hainbat hizkuntzatan gainera, eta gero izan da, barne araudia ere diskututzea, esartzea eta aprobatzea. Hori ez da lan erreza, horrelako akademia txiki, gazte, baina nik esango nuke oso ambiziosoa den akademiaren barne araudia ez da erraza izan egitea eta noski eta onartzea. Jakiunde da euskeraren herrialdetarako akademia.
Horrek nahi du esan, bai iparraldea, Nafarroa eta Euskadi, hau da, Euskal Herria osoa barne dago jakiun den. Eta hor dakigunez, sentsibilitate askotarikoak daude, eta denak elkartzea barnea araudi bat eta bakarra egiteko espaita erreza izan, eta zentzu hortan diskusio oso sakonak eta luzeak izan dugu akademikoen artean hori sartu arte. Behin hori bukatu dugunean, orduan esan dizudan bezala, gure nonbait kanporako lanak hasi ditugu. 2 programa ditugu, eta beste bat oso garrantzitsua, oraindik apatu ez dudana, da hain zuzen ere jakiunderen etxea, sedea eraikitzea, eraiki guk ez dugu eraiki, baina egitea eta nonbait kokatzea. Hori ere hori eginda dago. Eta ustudia egunkarietan eta agertu egin dela, Bergaran izango da, Olaso dorrean, etxea Olaso dorrea aparta da, hango Solairuan izango dugu guk gure sede iraunkorra, permanentea, eta bertan izango dugu bulego bat ere bai. Eta datorren azaroaren alegia 2. astean, Bergaran egingo dugu gure sedearen aurkezpena alde batetik, eta beste alditik ere egingo dugu diskusio foro bat, hemendik aurreko, datozen 5-6 urtetarako jakiunderen ekintzak zeintzuk izango diren finkatzeko. 2 programa hauetarik aparte, noski hondikan gehiagotan sartzea nahi dugu, eta eutsi egin nahi diogu ere, orain arte egin dugu aholkularitza lana. Aholkulariak izan gara, foru aldundian, Gipuzkoako foru aldundian, G20 proiektuan jakiunde izan da aholkulari noski, Eusko Gobernuko Hezkuntza eta Unibertsitate Saileko Heziberri programako aholkulari lanak egin ditugu ere bai, eta gero beste hainbat aholkularitza lana txikiagoak, instituzio txikiagotan ere bai. Momentu honetan ere aurkeztu nahi dugu gure burua, beste hainbat ekintzaile sozialen aurrean, ala nola Bizkaiko komertzio ganbararekin badaukagu hitzordua, datorren azarorako ere bai, abenduak 13 hain justu, Gipuzkoakoarekin ere hitz egiten ari gara, eta jakina jardunetan ere ari gara, Arabako foru aldundiarekin. Orain foru aldundia bagizu, osatu berriak direla, eta oraindik ere, horrek puskatatzeratu egin ditu gure nonbait lanak hoiekin. Nafarroako gobernuarekin ere hitz egin dugu, eta hoien emaitza egitariko bada, topaketa hauek Nafarroan ere zabaldu egingo ditugula, ez bakarrik unibertsitateetara, unibertsitateak izuten bezala autonomoak dira, baina baita ere Nafar gobernuaren menpe dauden ikastetxetara, bai lanbide heziketako ikastetxeak, bai institututora ere bai. Eta iparraldean oraintzen ari gara, hain zuzen ere, gure presentzia bertan gehiago zertzen, erakusten, eta horren adibide izan zen, aurreneko jakiunderen plenoa, batzar orokorra, Dabadiren jauregian egin genuela, iparralden, eta han izan genituen bilerak, Hendaiako alkatearekin, eta Frantziako akademiaren idazkari permanentearekin ere bai. Beraz, ikusten duzu, hemen badago zer egina, jakiunde akademia egiten diardu, egin behar dituenak. Subentzioi dagokinez eta? Jakiunde subentziotan ere oso zudurra da zentzu hortan. Hau da, guk behar duguna gaino gehiago ez dugu eskatuko, hori gutxik egiten dute, baina ez dugu eskatuko. Baina guretako printzipio importante bada hain zuzen ere gure independentzia. Guk botere politiko eta ekonomikotik independenteak izan behar dugu. Guk hoiekin nonbait horrelako ezia handi bat jarri behar dugu hoien artean. Ezin dugu horren menpe egon. Horretarako gure subentzioak gehienak, orain arte denak harrelakoak dira, publikoak behar dute izan. Zentzu hortan, foru aldundiek, Euskadiko 3 eta Nafarroko gobernuak subentzionatu egiten dute gure
ekintzak, eta baita Eusko Gobernua ere bai. Eusko Gobernuko unibertsitate eta aldeantziz, hezkuntza eta unibertsitate sailak ere bai. Zentzu hortan gure presupuestoa nonbait orokortuta dago, osotua dago diru sarrera hoietatik, eta orain ere bai, iaz lortu genuen lehen aldiz, aitortza Madrileko Kultura Ministeriotik, zeinek, gu akademien zerrendania jarri egin gaituen, eta beraz, alde hortatik ere bai, zuzenki Espainiako presupuestoetatik, diru partida bat etorri egingo zaigu. Ez dakigu zenbatekoa, eta susmoa da oso txikia izango dela, orain jakina ikustu duzuenez, rekorteak besterik ez badaude, han eta hemen ere izango dira. Han eta non ez. Hemen ere izango dira. Baina lata guztiz ere, egon hor bakaude, eta hori nik uste du garrantzitsua dela, ez datorren urtera begira, baizik eta datozen urtetara begira, eta lehen esan dudan bezala, pentsazazue, akademien adinak, 100 urtetan neurtzen direla, eta guk hiru besterik ez daukagu, beraz, guretzako guk esaten dugunean, datozen urte horiek hori da gure bizitza, ez gure sartzaroa hori. Eta gero, ikastetxeek eta ez dutela diusarrera dagokionez. Ez, guk ikastetxeekin egiten ditugun aktibidade ekintza guzti hauek gure presupuestoetatik daude ordainduta. Ikastetxeek ez dute ezer ordaindu behar. Hala uste behar duela izan, guk eskaini egiten diogu dena. Gastuak, badaude gastuak, askotan ez dira gauza handirik izaten, baina beste batzutan izaten baitira, dauden gastuak horiek gure kontura doaz. Ikastetxeek ez dute ezer aportatu behar ekintza horiek egin daitezen beraien etxeetan. Gero, pentsatzen baitu nahi, eta norbaitek individualki izaten badu, bila, ni interesatzen zait hau edo bestea. Badago zer egiterik? Ni lehenengo gauza esango nuke, jar dadila kontaktuan gurekin, eta hortarako web orrialdea oso egokia da, nik uste ja gehienok dutela nonbait internet, ero internetera zarbidea, ero zerbait albiratu egiten diona, ez? Bai. Hor dago web orrialdean sartuta, kontakturako gune bat hor badago, jar da hor kontaktuan, eta zindagit kasu egingo zaiola. Hori, ez da hor nonbait astu egingo hori, kasu egingo zaio. Pentsatzen dut, noski, pentsatuko dezuela zuek, gazten artean ezagutzarekiko zabaitasuna zabaltzea garrantzitsua dela. Emateainako beharra ikusten duzu, alde horretatik. Beharra beti izan da, ez dut uste gaur egungo gazteriek behar berezirik duenik. Zentzu hortan, ez dezagun pentsa gazteri hau dela txarragoa, neure gazteria izan zena baino, ez da gutxi haurik ere. Ni gaztea nintzanean jakinteko zaletasuna jakintzarako zaletasuna hori beharra zen, beharrezkoa zen. Gaur egun den bezalaxe. Gertatzen dena da, garai hartan entzegoela jakiunde, orain badago jakiunde, eta orduan jakiunde hartu egin du erronka hori, beraien eginkizun bat bezala. Bestalde guk ikusi egiten dugu, zentzu batean edo bestean, nonbait aberastu egin dezakegula guk gaur egun Euskal Herrian dugun gazteriaren nonbait bagajea esango nuke, beraiek hor duten altxor hori, jakite hori. Jakintza osoa ez da, lehen esan duen bezala, era estatikoan, ikasiz liburuak zeak hartu egiten dena. Askotan gehiago da interakzioti datorrena, elkarrekintzati datorrena. Bai elkarrekintza personala direnak, gero bai elkarrekintza nonbait kolektiboak direnak, eta bar. Eta bat oso importantea da jakiteko galdetzea. Hortarako zer galdetu ere jakin beharra dago, hau da, edozeinek ezin du galderarik egin. Nonbait jakintza minimoa behar da, baina hori gazteek badute. Hau da, eziketa oso ona daukate gaur egun, gutxienez nik izan nuena baina eskoso bea, baina guk ikusi egin dugu, guri gertatzen zitzaigun bezala, gargo gazteei ere
publikoan hitz egiteko beraien kezkak azaltzeko handikan ere kokildu egiten direla askotan. Kokiltu zen tasun hori badagoela, barraietuta zabalduta gure gazteen artean. Lehen zegoen bezala. Horia, baina gaur egun badugu lanabeza, badugu modua, badagu zeinekin horrek denak nonbait ezabatzeko eta horienak lantzeko. Eta guk hartu dugun eginkizuna da zuzen ere egin dezagun hau, eta gure gazteek nik uste dut hori estimatu egingo dutela. Beraz ez dut ikusten gaur egungo gazteria interes gutxiagorekin edo interes gutxiago ez da bentsatzuk esan dezun hori, ez? Kokiltze horrekin edo... Ez dut uste interes gutxiago dutenik, duela 20 urteko gazteriak zuena baino, ez da gutxi hori, nik ez dut uste, iruditu iten zait, gaur egun badaudela nonbait instrumento gehiago, badaudela bide gehiago, kezkak, interesak eta horrelako gauzak azaltzeko. Ez dutelako egiten, ez dutela egiten, hori diskutigarria da. Nik esatu bezala, nire garaien ere, nik gogoratzen naizenez, etzen egiten ere. Baina lehen ezin zelako, orain egin daiteke, eta gure gogoa da, egin daitezen horrelako gauzak, eta aberaztu dezagun gure gazteria, bai diskusiorako gaitasunean, bai diskusiorako moduan, diskusioa proposak ezartzeko, ez diarka, ez modu txarrez, baizik eta nonbait modu egoki batean, eta modu jantzi batean, alik eta jantzienean. Eta hau, programa hauek dira injustu hortarako entrenamentu bat. Horren arira, aipatu duzu hori, kokiltzaren asunto hori, zergatik uste duzu gertatzen dela hori, egia da nik, hori gertutik ikusiet, eta hala da ez, jende aurrean ez hitz egiteko, baizik, eta jende aurrean norbere kezkak adierazteko, edo galdera emate egiteko, bai, kokildu egiten da jendea, ez da, lotxa hori dago, beldur hori, zergatik da hori. Ni lehen esan dizuan bezala, zuk esan duzun bezala, ni ez naiz psikologoa, ez da gutxi eurik ere. Zure iritzia interesatzen zaigu. Ni kimikari pobrea besterik ez naiz. Kimika fakultateko irakaslea, eta agian gehiagitxo izango litzateke ni neu ere usartzea honi buruz iritsi bat ematera, baina mango izut bat, izan zen larun batean, igandeko berriako alean zegoen Arantxa Iturberen artikulu bat, hortako kolumna moduko bat, zutabe moduko bat Arantxa Iturberena. Oso ona iruditu zitzaidan, oso ona, berrian dauden askok bezala, bestela irakurrite ikusiko zuen entzuleok. Arantxa Iturbek esaten zuen gaurko ez, betidanik gizateriaren ezaugarri bat izan dela irudiona azaltzeko gogoa, norberarena gaitxetxiz. Itxura denez, buruan zartuta daukagu, hor zizelkatua daukagu, itxura ona eman behar dugula publikoan. Eta gaitxeti egiten dugu, norbera azaltzea norbera den bezala. Agian hortik etor daiteke horren erantzuna. Publikoan hitz egiten denean, orduan norbera azaldu egiten da, hor deklaratu egiten da, eta hor norberaren irudia ematen da. Isili dagoenean, postura jarriz, aurpegi hau, bestea eginiz, agian beste irudi bat ematen da, ez? Hori irudi ona omen da, gutxinez norpea kontrolpean duena. Baina behin zutitu egiten denean, pentsatu zein den galdera formulatu, eta gero, ikusi zeintzu diren galdera horren erreakzioak, erantzun modu generikoan esan da bai, nonbait galdera zuzendu egin dion horren erantzuna, eta baita ere bere lagunen erantzuna, hori norbera deklaratzea da, hor norberaren irudia erakustea da. Eta hori itxura denez gaitxetxi eginda dago, irudi publikoaren keri hortan. Baina askotan norberaren irudi hori hobea izango litzateke ez? Nik uste dut hori dela ona bestea txarra, Arantxa Iturbek bezalaxe. Kimikari izateko ez dago batera, ezki erantzuna. Ez, interesgarra izan da. Baitaren oski, lehen aipatu duzu, akademia ikastetxeetara joate hori ez, eta ez ikaslea akademiara. Horrek ere ikaso zerikusia daukazaten ari garenarekin? Horrek, baina gure ustez horrek erraztu egin beharko luke, nonbait ikasle norbanako publikoan deklaratzea, publikoan azaltzea, beldur gutxiagorekin.
akademia bertara eramango bagenitu gure ikasleekan 54 akademikoen artean agian beldurtu ingo lirateke, ez bakarrik kokildu eta beldurtu ere bai, ez? Beste modu ontara, 2 akademiko joan da, eta orain 52 ero jundan eunean, Gasteizen izan genuen bezala, 100 gora ikasle, agian hor beldurra esan dizuen bezala da irudi publikoarena, ikasle norbanakoarena, ze irudi irakusten nahi naiz, nola deklatzen nahi naizen ni, ez? Norbera asaltzea, ero itxura ona ematea, zer aukeratu behar dut hor. Ikusi egiten da, ikasle batzuk ez dutela hori nahikoa garbi dutela eta oso espontaneoki saldu dituzte beraiek eskak. Naiz eta galderak hasieran nonbait erabat ondo formulatuak ez egon, hori ere gertatu egiten da, ikasleak lehenengo galdera egindakoan ez dute formulatzen hobeto, baina bigarrena ikusi egiten da askoz hobeto formulatua dagoela, eta horrek gu ere posez bete egiten gehitu zen, eta guetako helburuetariko bat hoxe da ere bai, nonbait ere galderak ondo formulatu, hau da, publikoan gai izateko norberak buruan duena zehazki izateko. Hau ez da erraza, badakigu, eta honek entrenamentua behar du. Eta, lehen esan duen bezala, gure ekintza haue, hortarako entrenamentu giza antolatuta ditugu, ere bai. Baderki, Jesus Ugalde bukatzen ari gara, gutxi gehiatzen zego, baina lehenengo galdetu nahi dizut, noski, zerbait gehiago gehituko zenuken, edo zerbait aztu zaigun horrela kontzeptu garrantzitsuren bat, edo azkeneko refleksioa edo mezua bide lehen duzun. Bueno, erreflexioak gutxi gehatzen baldin bazaigu ez egitea. Agian luzegiak izan zitezkeen, nire kimikari pobre bat besterik izan ez. Baina bai mezua, eta mezua da lehen zabaldu dudana. Hau da, akademia ez dagoela bakarrik irekita instituzioei, badirela ikastetxeak, badirela ikastolak, badirela unibertsitatea, badirela merkatalganbarak. Akademia dago irekita Euskal herritar guztiei. Inork baldin badu zerbait gogoa besterik ez baldin bada gurekin kontaktuan jartzeko, lehen esan dudan bezala, jarri da hila gurekin kontaktuan, modu batez ero bestez, akademikoren bat ezagutzen baldin baduaren bitartez, ero bestela gure web orrialdera joan dadila, jakiunde.org, eta zindagit, arek egindako eskakizunari kasu egingo zaiola. Bueno, garbi gelditu da, eta azkenean, norbait jakimina balin baduka, aipatu dugu erresa dela, internet gaur egun edozeinek baitauka, eta, tira, irubebikoitz.jakiunde.org sakatu, eta, hortxe izango duzu informazio guztia, eta jakimin hori izan ezkero, jakimina areta handiago tengo zezue, ze hori da jakindaren helburua, ez? Alaxea da. Bueno, mi esker, Jesus Ugalde, gurekin egoteagatik eta guztia azaltzeagatik, plazera izan da. Eta, ondo segi. Zue eta nahi zuen arte. Ondo segi. Agur. Bueno, eta mi esker zuei ere, eskainitako harretagatik eta gogoratu zazue, datorren astean ere, igandean arratsaldeko 5:00 aurrera, hementxe izango garela, Onda Baskaren sintonian, Eusko Ikaskuntzaren tarte berri batekin. Plazer baduzue, ordu arte, txintxo ibili, aio!